Grabatzen ari garen unean gaueko 9:04 diren honetan, gaur pilotaren inguruan jakin dugun albiste pozgarri baten berri eman behar dizuegu. Izan ere Iñaki Artolak kontratua berritu du Baiko Pilota enpresarekin, kasu honetan aurrelari aleiarrak bi urtez jarraituko du Baiko enpresarekin, eta beraz pilota profesionalean aurten 2023an hain zuzen ere amaitzen zitzaion kontratua alegiko aurrelariari, eta beste bi urtez jarraituko du, beraz 31 urte arte izango da gutxienez profesional Iñaki Artola. Iñaki Artolaren inguruan hizketan hasita 2014ko ekainaren 28an egin zuen debuta Tolosako Beotibar pilotalekuan, hortikan aurrera erabateko goraberak izan ditu, lesio asko, zorte handirikan ere ez du izan bere ibilbide profesionalean, eta pixka bat bere ibilbide profesionala txapelketetan errepasatuko dugu orain. Izan ere, lehen txapelketa Lauterdiko promoziokoa izan zuen. Horixe izan zen bere lehen txapelketa, 2014an jokatu zuen lehenengo aldiz, hain justu ere debutatu zuen urtean bertan irabazi egin zuen Lauterdiko txapelketa hori, eta horrek bide eman zion, orain ez dut gogoratzen, baina eta hemen ere ez dago aukerarik ikusteko, baina horrek bide eman zion urrengo urtean, hau da 2015 urtean, lehen mailako txapelketa jokatzeko. Kasu honetan Albisurekin aritu zen Artola, eta hauek finalerdietara iritsi ziren. Egia da, finalerdietan jada zuzenean kalera joan zirela, finalera ez ziren sailkatu, baina 2015 urtean jada lehen mailako binakako txapelketa jokatzen ari zen, eta noski horrek ere bide eman zion 2015 urtean hain justu ere lehen mailako buruzburukoa jokatzeko, baina 2015 urte horretan Jaunarenak irabazi eta zuzenean etxera joan zen Iñaki Artola. 2015ko Lauterdikoa geratzen zitzaion ordea, eta beretzako hori gauza handia zen. Izan ere, 2015ko Lauterdiko horretan promozioko txapeldun bezala iritsi zen, eta Ola Etxeari irabazi egin zion Tolosan, eta horrek bide eman zion ligaxkan sartzeko. Ligaxkan baina soili ez zuen 3 partidetatik bakar bat ere irabazi, eta ondorioz kanpoan geratu zen Iñaki Artola. 2016 urtean izan zuen berriro ere zikloa hasteko aukera, eta kasu honetan 2016 urtean ere Albisurekin ipini zuten binakako txapelketan, eta hemen ere finalerdietara sailkatu ziren, baina beste behin hemen ja arazo gehiago izan zituen. Iñaki Artolak lesioekin eta abar partida asko utzi behar izan zituen, eta hemen ere ez zuten finalera sailkatzerik lortu, baina 2016ko buruzburukoa ere jokatu zuen, eta kasu honetan 2016ko buruzburuko honetan Untoriari irabazi egin zion, Rezustari ere irabazi egin zion, baina final laurdenetan Bengoetxeak kanporatu zuen, eta ondorioz etzen final laurdenetatikan igaro. Gero ordea Lauterdikoa etorriko zitzaion 2016 urtean Artolari, eta hemen ez zuen jokatzerik izan, hemen mina hartu zuen, eta ondorioz ez zuen jokatu Lauterdiko hau, baina 2017ko binakakora etorri behar dugu orain,
eta hemen 2017ko binakako honetan berriz ere albisurekin ipini zuten, eta hemen ez ziren sailkatu, hemen sailkatu ziren bikoteak Olaizola Untoria, Irribarria Errezusta, Bengoetxea Larunbe eta Elezkano Zabaleta izan ziren, hemen ez zuten sailkatzerik izan, eta 2017ko buruzburukoan beste aukera bat izango zuen. Hor, ibiltzen da, beti Iñaki Artola finalen atarietan eta final aurdenetan maila ona emanaz, baina finalera iristea beti kostatu izan zaio. Kasu honetan, Lasori irabazi egin zion, baina Irribarriaren aurka galdu egin zuen, xeatu egin zuen Irribarriak. Baina gero, 2017ko lauterdikoa etorriko zen, eta hemen Lasori irabazi egin zion, eta horrek bide eman zion ligaxkan sartzeko, baina kasu honetan ere kanpoan geratu zen 3-3 norgehiagoka galdu ostean. 2018 garen denboraldira etorri behar dugu, hemen 2018 garen urtean, hemen ez zuten sartu, hemen orduko Asegarzek sartu zituen 4 aurrelariak, Bengoetxea, Urrutiko Etxea, Victor eta Olaizola bigarrena izan ziren, eta hemen Artolari ez zioten lekurik egin, baina gero 2018an berriz ere buruzburuko txapelketa etorriko zitzaion berriz ere bere onera itzultzeko, baina hemen ere final 8renetan Elezkanoren aurka galdu egin zuen, eta berriz ere lauterdikoaren menturan geratu zen, eta lauterdian 2018 garen urte horretan ezin izan zuen jokatu, berriz ere lesioek ez zioten errespetatu, eta 2019 garen urtera jo behar izan zuen berriro ere Iñakik. Kasu honetan 2019 garen urtean ere bai hemen jokatu zuen, Mari Ezkurrenarekin jokatu zuen txapelketa hain justu ere, baina ez zuten sailkatzerik izan, ongi hasi zuten txapelketa, baina ez ziren sailkatu, eta beraz 2019ko buruzburukoa etorriko zitzaion. Eta kasu honetan, 2019ko buruzburuko honetan, Jakaren aurka galdu zuen berriro ere final 8renetan, eta berriro ere lauterdikoan. 2019ko lauterdikoan, Peio Etxeberriari larri irabazi zion, baina gero Lasoren aurka galdu, Bengoetxeari irabazi egin zion, baina Ezkurdiak irabazi egin zion, eta ondorioz ezin izan zuen finalerdietara igaro 2019 garen urtean. Beraz, 2020ko binakakoa berriro ere iritsi zen, eta 2020ko binakako honetan ere enpresak ez zuen sartu. Sartu zuen. Imazekin jokatu zuen kasu honetan, eta ezin izan zuten finalerdietara sailkatu 2020 garen urtean. Beraz, 2020ko buruzburukoa iritsi zen, eta hemen ezin izan zuen jokatu, hemen ere min hartuta harrapatu zuen txapelketak, beraz 2020ko lauterdikoa ere iritsi zen, hemen Peñari irabazi egin zion Azkoitian, baina hemen lauterdiko laburra egin zuten pandemia zela eta ondorioz Ezkurdiak 22-8 astelenan irabazi eta final laurdenetan agur esan behar izan zion txapelketari. 2021ko binakako txapelketan gaude. Kasu honetan, Iñaki Artola Arangurenekin sartu zuten, baina ez zuten finalerdietara sailkatzerik lortu, eta ondorioz 2021ko buruzburukora itxaron behar izan zuen, eta hauxe izan da momentuz Iñaki Artolak
profesionaletan eskuratu duen, hainbeste urtetan pentsa zenbat lan egongo zen horren atzetik, zenbat sufrikario, 2021 urtean buruzburuko finalera, hau da, profesionaletan dagoen eta eskupilotan dagoen txapelketarik prestigiotsueneko finalera sailkatu zen, baina hemen ere mina hartu eta ezin izan zuen finala jokatu. Benetan ez du bat ere zorterik eduki Iñaki Artolak profesionaletan, eta hala eta guztiz ere beti hor egon den pilotaria izan da, lanari inoiz muzin egin ez diona, pilotari indarsua, teknikoki behar bada ez da ikusgarriena izango, baina beti lan egiten duena, defensa ikeragarria duena, eta honen bestez oraindik ere asko du emateko, nik uste txapelen bat ere iritsiko zaiola noizbait, eta orain bi urte izango ditu oraindik ere demostratzeko. Egia da enpresak ez diola trataera onena eman, hori gauzak diren bezala esan behar dira, baina ikusiko da, binakakoan sartzen duten, Lauterdiko ona egin du, eta nik uste binakakoan sartu beharko luketela. Hauxe beraz esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean ongi izan, agur.